1984. Urtean ospatu zen hemen ikastegietan eskola txikien festa. Eta 22 urte ondoren, hemen elkartuko gara berriz, urtero legez, eskola txikien komunitatea osatzen dugun herri auzokideak, festagiroan, eskola herrian eta auzoan izateak duen garrantzia aldarrikatzeko. Urtero egiten dugun bezala, eskola txikiak bizirik, herri eta auzo txikiak bizirik leloa aldarrikatzeko. Ba, esan Gipuzkoan herri txiki dexente daukagu eta herri txiki hauek mantentzeko ezinbestekoa da herri bakoitzean bere eskola eukitzea. Herri batentzat eskola eukitzea altxorra eukitzea da eta edozein altxorra bezala maitatu, zaindu eta mimatu egin behar da. Eskola txikia duten ezaugarriak ikusita, hau da metodologia, parte hartzea, gehien bat gurasoarena, baina baita ere irakaslearena eta ikaslearena, implikazioa, dira eredua edozein eskolentzat eta hezkuntza sistema osoarentzat. Begirada berezia behar du aniztasunak, aberastasuna baita aniztasuna. Eskola txikiok, aspalditik ikusi ahal izan dugu, talde batek indarra izateko aniztasuna beharrezkoa dela. Beraz, Euskal Eskola Publikoaren barnean ere, aniztasuna indartzen jarraitu nahi dugu. Eskola txikien presentzia eta lana hobetuz, eskola publikoaren izaera eta kalitatea indartuko dugulako. Gipuzkoan 26 eskola txiki daude momentu honetan. Eskola horien artean, egon den koordinazioari eta urteetan barna egindako lanari esker, nortasun propioa garatu dugu, eta hezkuntza eta eskola ikusteko eta bizitzeko modu propioa. Eskola txikitako festarako logotipoa egiterakoan, elkarlana isladatuko zuen zerbait egin nahi genuela erabaki genuen. Hori dela eta, eskolako aurrei logotipoan jar genezakeen marrazki bat egiteko eskatu zitzaien. Haietatik abiatuta, osatu dugu bi eskuek bihotza irudikatzen duten marrazkia. Bestalde, eskolako guraso eta aurreko belaunaldietako familiekin izan nahi genuken harreman azpimarratzeko, 1984ko festako eskola hankadunaren irudia berreskuratu dugu. Eskola hankadunak eskola txikion lehenengo pausuei egiten die erreferentzia. Hasierako saiakeratik gaur gareneraino bide beretik heldu garela eta eskola txikien izpiritura ekarri nahi du gogora. Bihotzak eskola maitatzen dugula esan nahi du noski. Aurtengo festari 10:30etan emango diogu hasiera aurkezpen ekitaldiarekin plazan. Ondorengo tartea, 4 gune nagusitan banatuko dugu. Gune bakoitzak kolore batez izendatuko da. Bi gune herriko kiroldegian izango dira, zirkoa eta munduko jolasak. Beste biak berriz, herriko udaletxe inguruan, eskulanak eta osasuna baserria. Ordu bat aterritatik aurrera, aurrez eskatu dutenek bazkaria izango dute plazan. Etxetik ekartzen dutenentzat ere mailak izango dira. Garraio publikoa erabili nahi dutenentzat, trena herrian bertan gelditzen da. Norbere kotxez etortzen direnentzat, herriaren bi sarreretan, Legorretatik zein Alegitik, industriagunetan aparkalekuak egokituko dira.